Goizeko 10:00 oraintxe 13 minutu baino ez dira falta, eta ohitura faltagatik ere berandu xamar. Etorri naiz eguneko elkarrizketara, baina elkarrizketatu hemen dugu eta hori da garrantzitsua. Eneko Goia, Donostiako alkate jauna, egun on, eskerrik asko, eta ongi etorri egun on Euskadi saiora. Eren egun, hiriari buruzko eztabaida izan zenuten. Gustora gelditu altzinen hitzaldiarekin eta izandako eztabaidarekin? Bai, oro har gustora. Nik egindako hitzaldian pixka bat saiatu nintzen alde batetik hiriak gaur egun duen egoerari buruzko diagnosi bat egiten, eta datuak erabilita, gaur egungo diagnosi hori ona da, aitortu beharra dago. Orain ikusten ari naiz adibidez lan feria horren izateko arrazoia, eta zein dan erkidego autonomoan dagoen gazteen langabezi tasa, Donostian beheragotik dago, eta esparru guztietan beheragotik dago. Euneko 7 ez da iristen momentu honetan. Euskal Autonomia Erkidegoan 12 gorakoa da. Hori da. Orduan, eta beste datu askok ere esaten digute momentu honetan Donostiak egoera on bat bizi duela. Erronkak ere bai, noski, arazoak ere bai, nola ez, beste batzuk saiatzen dira arazoetan batez ere pisua jartzen, ez? Baina nik uste dut horrek, ez duela zentzu handigirik, nik uste desitxuratu egin nahi izaten da askotan errealitate bat, eta errealitatea da Donostiak erronka handiak ditu da, bai, baina erronka horiei aurre egiteko abiapuntu nabarmen ona. Erronkak eta arazoak denak zeuk aipatu dituzu eta gero helduko digut denei. Erronketatik hasita. Legealdiko giltzarriak edo zutabe nagusiak aipatu zenituen eta nolabait ere oso azaletik begiratuta esan genezake etxe bizitza berriak, mugikortasunaren eraldaketa, klima aldaketari aurre egitea eta nolabait ere hiriak behar duen kirol instalakuntzen berriera aipatu zenituen. Oker ez banaiz, uste dut 126 proiektu aipatu zenituela, baina nolabait hiri proiektuak edo Bizkarrezurra 26 proiektu osatuko lukete, ezta? Bai, ez nituen danak aipatu, ez du denborarik ematen 50 minututan danak aipatzeko, nagusienak aipatu nituen bai, eta hor daude etxe bizitzaren gaia, dudari gabe, eta bertan ere azaldu nuen, Loiolako kuarteden operazio hori asteartean ixtera dijoa da, ministroen kontseiluak jada onespena emango diodako, eta hor, aukera berri bat ere sortuko zaigu, Donostiak daukan etxe bizitza behar horri erantzun ematen saiatzeko, mugikortasuna dudari gabe, legealdi honetan nik uste aldaketa handiak ikusiko ditugu da, topoaren obrak amaituta beharko lukete, legealdi honetan bertan, eta baita ere abiadura handiko trenaren geltokiarenak, ala nola Hendaiarekin lotzen gaituen 3. Burnibidea ere, ez? Horrek aukera paregabeak irikitzen dizkigu, Burnibide horren kasuan adibidez, Baionatik Donostiara bitartean gertuko garraio publikoa izan ahalko genuke, Donostiaren kasuan hori oso importantea da. Dagoen mugimentua Baionatik Donostiara oso handia delako azken urte hauetan, eta Eurohiriaren proiektuari bultzada emango diokelako, ez? Eta bestalde baita ere klabe metropolitanoan, topoak berak eskainiko duen aukera hori, nik uste izugarrizko bultzada emango dio da garraio publikoari, eta hori ona da. Nik uste Donostiak daukan erronka momentu honetan dela, garraio publikoaren pisu hori igotzea, erkidegoko beste hiriburuei begiratzen badiegu, altuagoa da garraio publikoaren pisua bai Bilbon eta bai Gasteizen, eta nik uste topoak berdintzera eramango gaitu da baita Donostian ere. Etxe bizitzen kontuekin hasita eta Loiolako kuartelen afera hori puri-purian dagoenez, azken 3 urte hauetan epaibideetan eta izan diren gorabehera kontutan hartuta oraingo honetan ez da inolako estropezurik izango, asteartean ja adostuko da 73 milioi eta 300 milioi euroren truke Donostiak lur horiek eskuratzea? Nik uste atzera buelta oso komplikatua daukaten erabakiak hartu dituzte da Madrilen puntu honetara iristeko. Eta garrantzitsuena da, adibidez, eta hori urte hasieran eman zen pausoa izan zen, defentsa ministeriotik desafektatzea. Hau da, jadanik kuartelak gaur egun ez dira daukaten erabilerarako ez daude horretara zuzenduta. Ondasun patrimonial bat dira. Hori oso pauso importantea da, atzera buelta oso zaila izango dukeena, ez? Eta nik bai uste dut, asteartean erabakia hartuta, lehen bai lehen eskriturak idazten baldin baditugu da, horrek ez dauka da atzera bueltarik, eta beraz, denbora kontua izango da, baina lur sail horiek Donostiak udalarenak izango dira, eta ja planeamentuari ekin diezaiokegu. Ze aurreikuspen dituzu, zehaztuta dago zenbat etxe bizitza izango diren, ze eratako auzoa osatu nahi den, hori guztia zertxo baita aurreratu daukazu edo buruan daukazu zein da proiektua? Bai, guk lehen proposamen bat landu genuen, baita, sodairu horrek duen balorazioa egiteko orduan beharrezkoa zedako, ez? Eta hor, 1500-1700 arteko
etxe bizitza kopuru atera daiteke, depende ze tamainakoak diren, gehiago edo gutxiago, baina hori beharren arabera moldatu beharko da. Eta gero proposamen bat egin gendun ere, ze disposizio nahi genuen auzo horretarako, ez? Pixka bat hiriak daukan disposizioa, baino edo horrekin konparatuta bastante diferente izango ditzatekena, ez? Modernoagoa, etorkizunera begirako zerbait? Bai, dudari gabe. Ez ohiko lerrokatze txoiek? Ez, planteamentuan aurre ikusten zena zen horra metza gainako parkea daukagu, justo gainean. Urumea ere hor dago, nolabait inguruarekin txertatu beharko da. Eta lortu nahi genuena zen metza gainako parke hori urumearaino iristea, eta beraz oso berdea izango ditzateken auzoa izango da, eta gero lotura garrantzitsu bat sortuko ditzateke gaur, pentsatzea ere kosta egiten zaiguna, ez? Eta da Intxaurrondorekin. Intxaurrondotik oso gertu dago, daukagun arazoa da aldapan dagoela. Hor igogailuren bat. Eta hor igogailuren bat jarri ezkero, eta baita ere errepidez komunikazioa albidetu ezkero, sortuko ditzateke beste hiriaren zentralidade bat. 2005 etxe bizitza horietatik gutxi gora bera, ze portzentaje izan daiteke etxe bizitza babestua? Hori jakitea oraindik ezinezkoa da. Badorazioa egiterakoan eta legeak adabe hartuta, 40% aurre ikusten da. Baina hori badorazio egiteko besterik ez da erabili. Orain hori garatzen hasten geranean ikusi beharko dugu zenbat diren posible operazioa bideragarria denean, eta ze beste erakundek parte hartzen duten horren garapenean. Eta horren arabera hori igo alde izango dugu. Erabaki politikoak ere badauka hor pixua. Hor zein izango litzateke udalaren nahi? Euneko 40 hori legeak agintzen duen modua metetzea edo handiago izatea? Ez, handiago izatea. Nik uste dut hori danak nahi dugun gauza dela. Ez, baina batzuk hitz egiten dute euneko 80. Bueno, euneko 80 segura eski ez da posible izango, kontutan hartu behar delako, 73 milioi euro baino gehiago kostatu duela lursail horrek, ez? Eta zenbakiak seguru aski horreraino iristeko ez dukete emango. Uste dut, herenegungo eztabaida horretan aipatu zenuela, legealdi amaitzerako 2027ko 1909 bat etxe bizitza eraikitzen hastea nahiko zenuketela, eta gero aurrerago begiratuta 2023ko uste dut 6.000 edo direla. Horre guztiak haseko luke, hiriak duen etxe bizitza berrien premia edo ezinbestekotasuna? Ez da erresa izaten hori. Donostiak gaur egun eskaria handia dauka. Debatean ematen nuen beste datu garrantzitsu bat da, biztanle kopurua igo egin dela Donostian. Hau da, Donostiak biztanle berriak erakartzen ditu. Hori errealitate objektibo bat da, ez? Eta beraz eskaria oso handia da. Nik beti esaten dut, gure merkatua eskari aldetik ez da bakarrik Donostiako hiria, baizik eta Gipuzkoa lurralde osoa dela. Eta hori nik uste danak ikusten dugu da, ez? Eta hori asetzea ez da hain erresa izaten. Ondori ez datu beharko nuke, honen bestez, Gipuzkoan aberatz asko dagoela. Ze Donostia hiri... Datuak ikustea besterik ez dago. Hiri garestia da. Bai, hiri garestia da. Dana dijoa, alako koherentzia batetan, ez? Hiri garestia da, baina baita ere, barne produktu gordina altuena daukena da, errenta altuena daukena da, estatu guztian dauden lurralde historiko edo probintzi hiriburuetatik, eta garestiena da. Etxe bizitzak daukan premio horretan, Altzako, Auditza, Kula, Regita, Asmorrek lagunduko luke. Horra hasiera baten esan zen 3.000 etxe bizitza eraiki zitezkela. Azkenean zertan geldituko da hori, ze hor badago gobernu barruan erarako eztabaida bat, ezta? Ez, nik ez dut eztabaida dagoenik pentsatzen. Auditza, Kularren gaur egun indarrean dagoen plan orokorraren arabera 3.000 etxe bizitza daude. Planeamentuaren baitan. Hori ezinezkoa izan da garatzea, dauzkan karga urbanistikoak oso garestia dira. Eta beraz, hor birplanteamentu bat egin beharra daukagu, bai da bai. Eta orain plan orokor berria egiten ari garen prozesu honetan, gai hori mai gainean jartzen da. Zein izango da azkeneko erabakia, ikusiko dugu danen artean hitz egin beharreko gauza izango da, orain dagoen horretatik nora joan behar dugun, Alderdi Sozialistak esaten du jarduera ekonomikoak ere sartu behar direla bertan, beste batzuk esaten dute ez direla 3.000 izan behar, gutxiago izan behar direla, atarian gaude, eta nik uste dut eztabaida prozesu horretatik aterako dela zeo zer, baina zerbait bai egin beharko da Auditza Kularren, zerbait.
Oraindik ez dakigu zer, baina zerbait bai. Solasaldia berandu hasi dugu eta denbora faltan aurki eroriko gara, beraz ohitura falta ere barkatuko aldute, zertxo luzatuko dugu 10:00 aurrera eta Irati Errandoneak geroxeago emango ditu azken orduko albisteak. Beste gai oso garrantzitsu batzuk ere jorratzeko dauzkagulako eta horietariko bat zalantzarik gabe mugikortasunaren eraldaketa da. Azkenean Espainiako gobernuari hala eskatuta atzerapen bat eskatu zenuten emisio baxuko edo gutxiko eremuak zehazteko eta 2024ko abenduan zehaztuko dira. Klima aldaketak daraman abiedura izugarria kontutan hartuta lehenaz gain, ez alda berando? Klima aldaketak daraman bilakaera zoritxarrez ez da Donostiak egiten duenaren araberako izango. Eta ez da Europak egiten duenaren araberakoa. Eta datuak ikustea besterik ez dago, Txina eta Estatu Batuak dire da horren arduradun nagusienak. Egia da gure ekarpena. Lehen bailen hobea zen, ez da? Gure ekarpena egin beharra daukagula. Baina egia da ere, gaur egun ikusten baldin badegu zein den CO2 isuriketen evoluzioa irian, onera joan da. Hau da, emisio baxuetako zonalde hori zehaztu gabe, jetxi egin dira isurketak gure irian, beraz hor ekarpena jada egiten ari gera. Eta nik uste garaiz gabiltza da, 2024aren amaierarako emisio baxuetako zonalde hori ezartzeko. Airearen kalitatea ere markatzen du hain zuzen ere hori ezartzea, eta airearen kalitatea ere azken urte hauetan Donostian hobetu egin da. Beraz, nik horregaitik esaten dut, ez da hain presazkoa. Eta gero gainera esan beharra dago, beste hiri gehientsuenak berdintxuko daudela. Ezkera, izan luzapena eskatu dugun bakarrak, zaila dedako horredako gauza bat martxan jartzea, eta danak paretsu edo gehienak paretsu ibiliko gera. Egia da, Madrid edo Bartzelona aurretik joan dire da, baina normala da, Madrilek eta Bilbo berak ere ezarri du bintzat, izango den eremua. Baina eremua, oraindik ez du martxan jarri, eta aurten ez du jarriko, datorren urtean jarriko du ere bai. Dezu moduz, oposiziotik entzun berri izan duzue, batzuetan aitzakia direla, berandu zabiltzatela, kritika gogorrak etorri dira mugikortasun eraldatze honetan, ez duzuelako batzuk dioten ez behintzat, aurreko legealdirako proiektuan zegoen, proiektu hori indarrean jarri. Baina hori ezinezkoa zen. Estatuak legez ezarri zuen bete behar hori 2022ko abendurako zehaztea eskatzen zuen eta dekretu bat behartzen hori egin ahal izateko eta estatuak berak dekretua onartu zuen 2022ko abenduaren 28an. Inusenteen egunean, epea bukatu baino 3 egun denago. Eta hiri guztiek ikusi gendun argi eta garbi ezinezkoa zela. Epe horiek betetzea, azken finean estatuak ere bere etxeko danak ez zituelako egin. Tasa turistikoa da beste eztabaida gune nagusietariko bat. Eta lehen da bizikoz, batzorde bat oratu da, tasa turistikoa jarri behar den edo ez den sakon aztertu alizateko. Donostia eta zeu, Eneko Goi alkatea, beti hori ezartzaren aldekoa izan dira. Ez ordea Jaurlaritza. Orain, Hurtado sailburua malgutuko da, zuek ikusten duzen behar horretara, tasa turistikoa ezartzera? Ada dirudi, hori da behintzat berak adierazi duena eta mai hau martxan jarri duenean egin duena, ez? Ez da ni alde nago, baina Donostiako udalaren osoko bilkura aho batez dago ados planteamendu honekin, ez? Nik uste turismoaren inguruan daukagun eztabaida horretan, turismoak onura asko dakarzkigu da hiriari, hori egia da, aberastasuna dakar, baina eragozpenak ere bai. Eta eragozpen horiek saiesteko, nik uste ekarpena izango ditzateke da, horrelako tasa bat sortzea. Gure ikuspegitik ez luke izango, ez dakit, jendea ez etortzeko eragin hori, eta asmoa ez da hori, asmoa da, etortzen direnak sortu ditzazketen eragozpen horiek saiesten laguntzeko elementu bat izan da dila. Egia da, hiriak eta hiri guztiak gainera turismoa behar dute, baina aldi berean herritarrak erdigunean baldin badaude, eurak ere nahiko modu eroso batean eta ohikoan bizi behar dute, beraien baldintza batzuk bermatuta. Eguneroko bizitzan hori nola uztartu daiteke, soilik nahikoa izan daiteke tasa turistiko ezartzea, ala beste neurri batzuk ere? Beste neurri batzuk ere hartu beharko Zeintzu izan daitezke? Eta nik uste dut, horietako bat da bisitariei dagokiona. Nik hori askotan esaten dut. Donostiaren kasuan bereiztu egin behar da. Bertan lo egiten duten turisten artean, edo egun pasa etortzen direnen artean. Eta gehiengoa bigarrenak dira. Eta seguru aski eragozpen gehien sortarazten dituztenak bigarrenak dira. Mugikortasunaren aldetik bereziki. Eta Donostian udaran bizizaten ditugun egoerak bigarrenek sortzen dizkigute. Orduan nik uste mugikortasunaren atala benetan garrantzitsua dela.
horri erantzun bat emateko eta hor sortzen diren eragozpen horiek saihesteko. Eta hor murgilduta gaude, bai, parkin disuasorio deitzen diren horiek diseinatzen, informazio sistemak sortzen, egoera noda dagoen esaten digutenak, denbora errealdean, eta horren arabera erabakiak hartu izateko, eta garraio publikoaren garapena ere horretan ezinbestekoa da, ez? Aipatu dut, Baionatik Donostiara bitarteko tren hori bere biziko garrantzia izango, tren horrek bere biziko garrantzia izango duke gure kasuan. Badakigudako, batez ere udaran, hirira etortzen den jende asko eta asko iparraldetik datorre da, eta landetatik datorre da, ez? Horietako askok jada erabaki dute Hendaian topo hartzea, zorionez, ez? Baina beste tren hori izateak ere lagunduko diguke, mugikortasun arazo horiek hobeto kudeatzen. Egun dagoen turismo eredu edo egoera honen aurrean izan dira protesta baketsuak eta izan dira bortitzak ere. Horiek aregotzaren arrisku ikusten duzu? Giroa berotzeak beti arriskua dakar. Eta nik uste dut momentu batzutan giroa berotu egiten dela eta turismoari egotzi nahi zaizkio da, ez dakit, hiriak dituen eragozpen edo arazo guztien errua. Eta hori ez da ez egia, ez justua. Eta ez da zuzena. Nik uste dut hori egitea ez da arduratsua. Eta ez ditut posizio politiko legitimoak eta jokabide ez legitimoak nahastu nahi. Baina berriro diot, gai baten eztabaidan zenbait elementu eta zenbait gauza sartzen diranean, horrek eragin dezake giro nahasi bat. Eta hori sektore batzuetan ikusten da. Ez da soilik Donostiako arazoa, baina Donostiako udalaren ere izan daiteke eta ez nuke aukera alperrik galdu nahi. Euskararen inguruan. Euskararen kontralako oldarraldi bat ikusten duzu zeuk ere, bat egingo du Donostiako udalak lagun baterako konseilua deudako manifestazioarekin, deialdiarekin? Bai, guk bat egiten dugu horrekin, eta bai ikusten dugu oldarraldi hori dagoela, eta kezkatu egiten gaitu. Eta ikusten dugu gainera, ez du da inungo zentzurik, gizartean ez daukagudako eztabaida hori. Euskararen normalizazioa Donostiaren kasuan, eta nik uste Euskadiren kasuan oroar, naturaltasun osoz eramandan prozesu bat izan dela, bi hizkuntza ofizial dauzkagu, eta hiritarrok eskubidea daukagu bi hizkuntza ofizial horietan aritzeko, eta hori bermatu egin beharra da, eta berriro diot hori nik uste gizarte bezala naturaltasun osoz ikusi dugun gauza izan dela, eta orain ematen ari diren epai hauek, egia esan, udertezinak zaizkit. Edo udergarriak agian, eta atzean dagoen hori, pentsatzen dudana baldin bada, orduan grabeago irudituko ditzaidake. Berbadan hartezinak izan daitezke. Denboratik oso kanpo, eskerre eman dizkizut, eneko goia Donostiako alkate debra, eskerrik asko. Orain azken orduko albisteak, irati erranduenaren eskotek.